LAB sindikatuak lan erreformaren aurkako aldarrikapen eguna deitu du Euskal Herri osoan mobilizazio ziklo berri bat abiatzea helburu hartuta, eta langile guztiak aktibatzeko xedeaz, Madrilen zein Parisen posible ez den ibilbidea Euskal Herrian eraikitzeko aldarria izan du nagusi protestetan. Hala mobilizazioak deitu ditu LABek ipar eta hego Euskal Herriko lantoki eta eskualdeetan bizitza duinerako burujabetza aldarrikatzeko. Iparraldean manifestazioa egin dute Baionan eta Hendaian, ordea hegoaldean protesta nagusia Adegi Gipuzkoako enpresarien elkartean egin du LABek. Patronalaren egoitzaren okupazio simbolikoa egin dute sindikatuko kideek hain zuzen ere. Arratsalde on guztioi, Euskal Herrian egin dezagun posible honakoa hau da LAB sindikatuak urtarriaren 27rako Euskal Herri osoan antolatu duen mobilizazio egunaren leloa, aldarrikapen eguna deiturikoaren bidez, hainbat eskaera entzunarazi ditu sindikatuak. Ipar Euskal Herriari dagokionez, manifestazio nagusia egin du sindikatuak goizeko 10:00 Baionako tren geltokitik abiatuta. Hegoaldean berriz Donostian egin dute mobilizazio nagusia. Adegiko egoitza okupatu zigor Arroyo LABeko idazkari nagusi Ondokaren hitzak jaso ditugu bertatik. Euskal Herrian 11 ekimen egiten ari gara, tartean Adegiren egoitza okupatu dugu Donostin, adierazteko argi eta garbi euskal patronalari lan erreforma honekin eta politika hauekin ez duela bake sozialik izango. Laster bueltatuko gara LABek antolatutako aldarrikapen egunarekin, lehenago baina beste gai batzuei heldu behar diegu. Izurriari aurre egiteko neurrien bueltako ezbaia indarran da Euskal Herri osoan. Nafarroak murrizketei eutsi nahi die, horiek 2 astez luzatzeko eskatuta. Ipar Euskal Herrian neurrien malgutza iragarria du berez Frantziar gobernuak, COVID ziurtagiria edatuta eta indarrean duen bitartean. Euskal Autonomia Erkidegoan berriz, LAB instituzionala berriz ere bilduko da ostiral honetan, eta Bilbon gaur goizean egindako ekitaldi batean Eusko Jaurlaritzako lehendakariak adierazi duenez, batzorde teknikoak neurri gehienak mantentzea gomendatuko du. Bada eguerdiko magaztinean Mikel Arruabarrena EAJko legebiltzarkidea izan dugu, gonbidatu nagusi gisa, eta hala mintzatu da bihar egitekoa den bilera. Gaur goizean lehendakariak esan dau, labia ostiralean izan da, baina bere gomendio izango dela gaur egun daukaguzan neurri murriztaileak bere hortan iztea, ez aldatzea. Izan ere, aurreko labia abenduaren 28an izan zen, eta gaur egun daukagun egoera txarragoa da. Abenduaren 28an daukagun egoera baino, beraz, ez legoke ondo justifikatuta aldaketak egotea, neurri horiek lasaitze aldera. Orduan, ematen du printzipioz, behintzat lehendakariaren gomendioa jarraitzen bada, neurri murriztaileak bere hortan geldituko direla ostiraletik aurrera. Bestaldetik, Usansolo udalerri bilakatzeko prozesua beste fase batera igaro da gaur. Osoko bilkura egingo dute Galdakoko udalean eta 2 bozketa egingo dituzte. Batetik, batzorde mistoak Usansolo Galdakotik bereizteari buruz egindako memoria bozkatuko dute. Batzorde hori Galdakoko udaleko ordezkariek, Usansolo herria plataformakoek eta Bizkaiko Foru Aldundikoek osatzen dute. Bestetik, herri galdeketa egin ala ez bozkatuko dute. 2 erabakiek gehiengo osoa behar dute aurrera egiteko, eta Galdakoko udalak uste du hala izango dela. Atzo prentsaurrekoa egin zuen udalean bertan Usansolo herriak, eta galdeketa ofiziala martxoaren 20an edo 27an egin gura duela iragarri zuen alderdiak. Pertsona batek ez duela ulertzen zelan Usansolo kalduten eukina hainbeste ilusio, 34 urte da asuntonekin. Arazo honekin, seguretzea arazo bat. Eta zergaiti da arazo bat, azkenean gu gaude gaur hemen zuek eta gu honetaz hitz egiten, borondate politikorik ez dalako egon. Ez da beste sekreturik. Politikan da beste zentzun batzutan bizian. Norbait badauka borondate egiteko gauzak aurrera doa, bai ez pare, ez doaz aurreratza. Eta hemen hori pasatu da.
Eta nazioarteko gaiei helduta berriz, Ukraina aldera begira, gatazka konpontzeko bide diplomatikoa erabiltzeko eta beraien arteko adostasunak gainditzeko konpromisoa berretsi dute, Normandiako laukotea osatzen duten herrialdeek bart, eta 2 aste barru Berlinen berriro biltzea adostu dute. Errusia, Ukraina, Frantzia eta Alemaniako gobernuen ordezkariak Parisen elkartu dira, eta batzarrak 8 ordutik gorako iraupena izan du. 4 herrialdeetako diplomazialariek azpimarratu dute, Minskeko ituna izan behar dela elkarrizketaren oinarria, eta beraien arteko desadostasunak gainditzeko prest agertu dira. Horrez gain, Errusiak dagoeneko jaso ditu Ameriketako Estatu Batuei eta NATO Ipar Atlantikoko itunaren erakundeari egin zizkien segurtasun eskaeren erantzunak. Idatziz eskatu zituen eta Ameriketako Estatu Batuek Errusian duten enbaxadoreak entregatu zituen atzo pertsonalki Errusiako atzerri ministerioaren egoitzan edizio hau ixterako ez den argiteratu erantzun horien edukia. Antony Blinken Ameriketako Estatu Batuetako estatu idazkariak esan zuen, etxe zuriak ez duela idatzia publiko egingo eta Errusiak ere gauza bera egitea espero duela. Sergei Lavrov, Errusiako atzerri ministroak aurreratu zuen, Moskuk ez zituela dokumentuak argitaratuko, Washingtonek hala eskatuz gero, baina argitu zuen erantzunaren muina jakinaraziko zutela, Errusiako eta atzerriko herritarrek horren berri izan dezaten. Ordea lerroburuekin bukatzeko kiroletan Bilbotik abiatuko da 2023ko uztailaren batean Frantziako Turra txirrindulari lasterketa ezaguna 3 egunez Euskal Lurraldetan gaindi ibiltzeko. Antolatzaileek urtarriaren 26 honetan eman dituzte xehetasunak Gasteizen eta Ustezenaren kontra 3. etaparen Lapurdiko zatia ez dute ezagutarazi. Etapaka jokatzen den munduko txirrindulari lasterketa garrantzitsuenaren 110. edizioa Bilbotik abiatuko dela ofizial egin dute Arabako hiriburuan, bertan izan zen nola ez Hamaikako Gasteizko lantaldean. Horrelako kirol ekitaldiak ez dira bat ere merkeak izaten eta Euskal Autonomia Erkidegoko instituzioek gutxien 12 milioi euro gastatuko dituzte guztira. Hala Iñigo Urkullu lehendakariak Turra Euskal Herrira ekarri ahal izateko erakundeen artean egin duten ahalegin kolektiboa azpimarratu gura izan zuen ekitaldian. Irrika bat beteta ikusten dugunean sentitzen den emozioa da bizi duguna. Aspaldi amezutako Grand Depart Pays Basque egia bihurtu da. Honaino ekarri gaituen irrika hori ahalegin kolektibo baten adierazle da. Erakunde nagusiok bat egin dugu. Jaurlaritzak, aldundiek eta hiriburuetako udalek bat egin dugu. Gure nahia da nazioarteko ekitaldi honen bidez Euskadi zer den eta munduan zer izan nahi duen ezagutarazteko aukera baliatzea. Lerroburuak horrela iritsi daguneko argazkiari heltzeko unea LAB sindikatuak lan erreformaen aurkako aldarrikapen eguna deitu du Euskal Herri osoan mobilizazio ziklo berri bat abiatzea helburu hartuta eta langile guztiak aktibatzeko xedeaz Madrilen zein Parisen posiblez den ibilbidea Euskal Herrian eraikitzeko aldarria izan du nagusi protestetan Aiara Durreta. LAB sindikatuak lan erreformaren aurkako aldarrikapen eguna deitu du Euskal Herri osoan. Mobilizazio ziklo berria abiatzea helburu hartuta. Izan ere, LABen ustez ezinbestekoa da langile guztiak aktibatzea Madrilen zein Parisen posiblez den ibilbidea Euskal Herrian eraikitzeko. Hala, protestak deitu ditu sindikatuak Ipar eta Hego Euskal Herriko lantoki eta eskualdeetan. Igor Arroyoz, LABeko kideak azaldu duenez, Hamaika telebistako Gurean Gaur magazinean, bizitza duinerako burujabetza aldarrikatzeko egin dituzte protestak besteak beste. Bai Ipar Euskal Herrian eta baita ere Hego Euskal Herrian ekimenak hasi dira. Ipar Euskal Herrian beste hainbat eragilerekin batera Macronen murrizketen kontrako manifestazioan parte hartzen ari gara eta Hego Euskal Herrian 11 ekimen egiten ari gara. Tartean Adegiren egoitza okupatu dugu Donostin, adierazteko argi eta garbi Euskal Patronalari lan erreforma honekin eta politika hauekin ez duela bake sozialik izango. Iparraldean manifestazioa egin dute bai Baionan, bai Hendaian eta hegoaldean 11 protesta egin dituzte lantokietan.
Protesta deigarriena adegi Gipuzkoako enpresarien elkartean egin du Labek. Patronalaren egoitzaren okupazio simbolikoa egin dute sindikatuko kideek. Bada lan erreformaren aurka azaltzerekin batera 5 aldarrikapen zehatz ditu Labek. 1.400 euroko gutxieneko soldataren bidean urratsak egitea, gutxienez 30 orduko asteko lanaldirako bidea hastea, genero arrakala gainditzea, enplegu suntsiketa amaitzea, lanaldi partzialak mugatzea eta enplegu publikoa egonkortzea dira sindikatuaren aldarrikapenak. Sindikatuaren ustez, Madrilen eta Parisen hartzen diren erabaki ez harago, Euskal Herriko erakunde eta eragile politiko eta sindikalei dagokie hori gauzatzea. Horiek horrela, Lab sindikatuari funtsezkoa iruditzen zaio Euskal Herriko lantokietan eta kolektibeetan borroka sindikalak sendotzea. Kalean dinamika sozialak auspotu eta lan zein bizi baldintzak eraldatzeko, Euskal Herritik bide horria sustatzea helburu. Izan ere, lan reforma hau guztitan da 7 egun falta dira otsailaren 3 arte Espainiako Kongresuak lan erreformaren dekretua baliozkotu edo atzera botako duen egunera arte. Mundu bat da politikan eta gaur ezinezkoa ematen duena, egia izan daiteke bihar alere gaur-gaurkoz lan erreformaren lokarriak askaezina ematen du, aintzat hartzen bada, Espainiako gobernuak ez duela koma bat ukitu ere egin nahi, Espainiako sindikatu eta patronalak adostutako testuan, eta bere ohiko bazkideek hain zuzen aurkakoa exigitzen diotela beren oniritzia emateko. EAJak garbi utzi du berriro lan hitzarmenen prebalentzia aldatu behar dela legean, eta erkidegoetako sektore itunek behar dutela nagusitasuna estatukoen aurrean, bestela ezezkoa bozkatuko duela. Ordea ezkerreko indar subiranistek, hau da Euskal Herria Bilduk, KUPek, RZek eta BNGak agerraldi bateratua egin dute gaur lan erreformari buruz egin duten irakurketa bateratua aurkezteko. 2012ko lan erreforma iraultzeko neurriak eskatu dituzte eta prest agertu dira gobernuarekin elkarrizketa eta negoziazioa abiatzeko. Langile gehienen eskaerei erantzungo dien asmo handiko akordio batera iristeko. Bora badago, astebetean, baldin eta aintzat hartu nahi balin baditu, hemen egiten diren aldarrikapenak azken finean gehiengo politikoa dute hau aurrera egin ahal izateko eta berriro mahai gainean jartzen duguna hori da, ez? Erreforma honek ez du derogatzen zegoen erreforma hori, uste dugu momentua dela gauzak beste modu batetara bideratzeko eta aukera galdu bat ezin duela hori izan, ez? Eta arduragatik esaten dugu hau, eta lan erreforma honei aldaketak egin behar zaizkiola bistakoa da eta hemen gaudenok hau aurkezten dugu, ez? BNG, RC, KUP eta EH Bildu batera aurkezten dugunak ere adierazle da Kongresu honetan egin daitekeela zerbait, ez? Bilbon, UGTko idazkari nagusi Pepe Alvarezek, Raul Arzarekin batera, sindikatuko egituretako zuzendaritzekin lan erreformarako premiazko neurrien akordiari buruz egindako bileren txandaren berri eman du goiz honetan. Arzak, EAJ eta Euskal Herria Bilduri eskatu dien lan erreformaren alde bozka dezaten, bestetik Alvarezek nabarmendu duenez, Peperen erreforma indargabetuko da eta erreforma berriak gainera langileen lan baldintzak hobetuko ditu. Horregatik idazkari nagusiak ez dio zentzua ikusten gaur eta igandean erreformaren kontra sindikatuek deitu dituzten manifestazioei. Bertan izan da Aiara de Urreta kazetaria eta halaxe jaso du sindikatuaren ahotsa. Queremos hacer un llamamiento a los partidos políticos vascos que tienen dudas sobre la convalidación o no de este decreto y nosotros entendemos que es un paso importante, que es un paso decidido. A mí la verdad es que me cuesta mucho entender cómo es posible que se hayan convocado manifestaciones contra esta reforma. No le doy crédito. Es decir, ¿hasta qué punto el sindicalismo está obcecado en eslóganes? ¿Hasta qué punto no entienden cuáles son las necesidades de los trabajadores y las trabajadoras de nuestro país? Gakoak saioan berriz gaibera izpidela sindikatuko kide Peio Igerri izan da bart gauez eta horrela gaitzetzitu laster bozkatzekoa den erreforma. Iruditzen zaigu lan erreforma hau iruzurrutza dela
eta bereziki izugarrik eskatzen gaitu gobernuak ez duelako bere hitza beteko, ez ditu 2012ko lan erreformak ez aurrekoak indargabetuko, eta guretzat larriena dela 2012ko lan erreforma hori behin betiko indargabetzeko esperantzak ere lurperatu egiten ditu lan erreforma honek, eta horregatik iruditzen zaigu hori aldatzea beste biderik ez dagoela eta mobilizazioa egingo ditu horretarako. Eta sindikatu ezberdinak aipatu ditugula, egungo eskola segregazioa onartezina dela iritzita egoerari buelta emateko 14 proposamen egin ditu Comisiones Obreras Euskadi sindikatuak. Haien irudiko egoera ahulenean dauden ikasleak, sare publikoko eta itunpekoko ikastetxeen artean banatu beharko lirateke, modu heterogeneoan. Horretarako lekuak erreserbatzeko sistemat martxan jartzea nahi duten, hau da ikastetxe publiko eta itunpeko guztiek leku jakin batzuk gorde beharko dituzten, gabezia sozioekonomikoak edo hezkuntza premia bereziak dituzten ikaslentzat, baita matrikula bizia kudeatzeko ere. Sindikatuak matrikulazio prozesuak erabat aldatzearen alde egin du, eta eskatu du bidezkoagoa izango den sistema horretan parte hartzari uko egiten dioten itunpeko eskolei, pixkanaka, finantzaketa publiko kentzeko. Aiara Durretak elkarrizketatu du Julen Llanos, Comisiones Obreras Euskadiko hezkuntzako kidea. Gaur egungo euskal gizarteak gero eta konplexuagoa, gero eta etnia anitzekoa, ekitatea ez besterik justizia sozialaren antzeko hezkuntza konzeptua izan behar du. Individualtasun gutxiagokoa eta sistemikoagoa izanez. Hori dela eta onartezina da euskal hezkuntza sistemak egun duen segregazio maila. Egoera hori gainditzeko, Comisiones Obreras irakaskuntzak esan dudan bezala, zenbait proposamen aurkeztu nahi izan ditu. Ostera lan istripuetan ere jarri behar dugu gaurkoan arreta berriro. Izan ere, 45 urteko langile bat hilda asteazken honetan Irunen, aldamio batetik erorita Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakinarazi duenez. Obretan dagoen eraikin bateko 3. solairutik erori da langilea, hondakinak kentzeko hodia jartzen ari zenean, kolpearen ondorioz hilda, lekuan bertan lankidetako bat ere zauritu da, lurra jo aurretik, haren gainera erori baita. Hildakoak konstrukzionez ari zurentzat egiten zuen lan, eta osalanen txostenaren arabera egun bat baino ez eraman enpresan. Dagoeneko 5 dira urtea hasi eta beharrak lanean hil dituenak. Gaiz aldatuta Euskal Herrira ailegatu da urten ere gazti gripean. Kasuak areagotzen doaz eta zaintzapean dauden herriak geroz eta gehiago dira. Loitzune Oiergin kasuak atzeman dituzte 3 etxaldetan eta horren eraginak pairatzen dituzte ere herrian gazti sanoak dituzten Julen Perez eta Sabrina Larzabalek. Auzoaren etxaldean gazti birusa atzeman ondotik, beren ahateak hilko dizkietela jakinarazi diete Frantziar estatuko zerbitzuek. Noiz eta nola gertatuko den ez dakite bizitako egoera salatzeko eta orain arte plantan emandako protokoloaren porrota salatzeko mobilizazioa antolatu du LBek urtarrilaren 29. Donapaleun hala, Perez eta Larzabalen arrangurazko ahotsak jaso ditu kazeta.eusek. Joan den astezkenean jinda DDPPko delegazione bat, ikusterat ze gertatzen zen gure etxen. Beraz, gure kanpoko hazkuntza erakutsi diotegu. Ohartu dira kabalak kanpoan zirela eta eritasunik etzela. Eta galde egiten daukundera behaz dira biosekuritate araudiak errespetatzea, denak sarepean emaitea eta denak tinkatzea. Baina ere, gana dauku, sekulan auzoko kasua Otoman patogen ateatzen bazen analizetan, gure etxaldea ere hilko behar zutela. Joan ostegunean jakindugu auzoa ateak Otoman patogen zirela, H5N1 Otoman patogen, behaz errandaukute gure ateak hiltzera din behar direla. Onokoan ez dakigu noiz, dinen diren, ze kondizionetan eta nola gertatuko diren onoko egunak. Eta aipatu dugu lerroburuetan ere izurriari aurre egiteko neurrien bueltako ezbaia indarran da Euskal Herri osoan, bereziki ziurtagiriaren bueltakoan. Nafarroak murrizketei eutsi nahi die, horiek 2 astez luzatzeko eskatuta Ipar Euskal Herrian neurrien malgutza iragarria da, baina Frantziar estatuak ziurtagiria indarrean izaten jarraitzen du. Euskal Autonomia Erkidegoan berriz labi instituzionala berriz ere bilduko da ostiral honetan, eta Bilbon gaur goizan egindako ekitaldi batean Eusko Jaurlaritzako lehendakariak
zientzialariak adirazi duenez, batzorde teknikoak neurri gehienak mantentzea gomendatuko du. Berez, COVID ziurtagiria indarrean egoteko epea astelenean amaituko litzateke EAEn, eta ikusteke dago jarraipena emango dioten ala ez. Horrela, Donostian izan gara, jendearen ahotsa jasotzen ziurtagiria eta pandemiaren kudeak eta izpide udane arbeo. COVID ziurtagiria koronavirusari aurre egiteko egun indarrean den neurri murriztaile esanguratsuenetako bat da. Sozialki asko eragiten ari den neurria da eta horren aurrean hainbat mobilizazio egin dira asteotan ziurtagiriaren aurka, baita derrigorrezko txertatzen aurka ere. Ziurtagiria izpide Donostian izan gara herritarren ahotsa jasotzen. Bai. Ez hiru txerto esatuta eta ematei bai. Zati un poco desmadre, bueno, normala da, gaztek danok izan gira eta bestalden gara eta baina bai, ondo iruditze zait. Bueno, ez zain bat ere beharrezkoa da egokia iruditzen pasaportearen zera. Nik badet eta txartuak hartu ditut eta bete ditut txintxo esan dako. Ez nahi zain gaiztoa, pandemian zehar hiritarrok oso gaiztoak izan gira dirudienez, baina bete ditut, nahi berez ez zaite, bat ere egokia edo zuzena iruditzen. Yo no estoy conforme con el pasaporte COVID. Yo estoy vacunada, pero bueno, pues pienso que el tema de vacunarse es una opción de cada uno. Agintariek pandemiaren kudeaketa egokia izan duten ere galdetu diegu. Oro harritzaile zuzena iruditu. Ez, netako gaizkia da. Eta gaina guain, lehenengo gabonak eta orduan festarako irekitzen, jentea juntarazi egiten. Eta gero ja, pasatzen denean pixka bat, oain berriro laizte hasiko dira astezentutarako prestatzen. Pues ez dakit. Si te das cuenta, cada vez cambian las cosas. Hoy te dicen que es azul y mañana te dicen que es negro. No puedes saber, porque parece que están jugando con nosotros. Suposatzen dut ez dela bat ere erreza olako histori bat kudeatzea ere, ez? Saltoka ibili dirala, nik behintzate zera hori daukat, impresio hori daukat, ez? Ezin asmaturik eta zuzena ez da izan, zuzena. Agian gerora esan daiteke hori, ez dakit aurrez zertu ziteken edo, ez? Baina ona ez da izan. Es que al final te mareas un poco, porque hoy es una cosa, mañana es otra, y yo creo que además esto como ha sido para todo el mundo pues algo totalmente imprevisto, creo que ni ellos saben cómo hay que funcionar y nosotros menos, o sea que... Ordea otsailaren 11tik 18ra egingo dute emakumeak zientzian egitasmoa Donostian 25 ekintza baino gehiago antolatu dituzte eta adin guztietako jendeak izango du ekimenean parte hartzeko aukera. Iker Aginaga. Zientzia nesken kontua badela aldarrikatuko du emakumeak zientzian egitasmoak bere 6. edizioan. 3 helburu argirekin abiatu zuten urtero handitzen doan proiektu hau. Emakume zientzialarien lana ikusarazi, jarduera zientifiko-teknikoak gizonezkoen kontua direlako uste apurtu, eta neskek zientziako ikasketak hauta ditzaten sustatzea. Jomuga horiei lotuta, emakume eta neska zientzialarien nazioarteko egunean, otsailak 11 abiatuko dute hilaren 18 arte luzatuko den programa Donostian. Orotara, 25 ekintza izango ditu egitarauak, aurrez aurrekoak, birtualak eta hibridoak izango direlarik. Gaztei zuzendutako ekintza guzti hauen helburua, zientzia eta ingenieritzan lanean ari diren emakumezkoen eredu errealak aurkeztea da. Emakume gazteek bereziki euren burua aurlo hauetan lanean irudikatzeko aukera gehiago izan ditzaten. Adin guztietako jendeak izango du parte hartzeko aukera. Izan ere, familientzako, nerabeentzako, eskolentzako, 55 urtetik gorako emakumeentzako eta publiko orokorrarentzako jarduerak antolatu baitituzte. Eskainiko dituzten ekintzen artean daude besteak beste, esperimentu tailerrak, jokoak, antzezlanak, mahainguruak, erakusketak eta filmen proiekzioak. Horietan parte hartzeko izen emateko epea zabaldu dute dagoeneko proiektuaren web atarian. Horrez gain, emakume zientzialariak ikusarazteko helburu horri lotuta, proba pilotu gisa ekimen bat jarriko dute martxan. Donostiako saltoki batzuen erakusleioetan emakume zientzialari batzuk komenduko dituzte.
Aurtengoan gainera, 6 erakunde berrik egingo dute bat egitasmoarekin. Eta guztira 17 euskal erakunderen babesa jasoko du aurtengo programak. Eta gurean gaur albisteiko berriekin bukatzeko, kiroletan aipatu legez, Bilbotik abiatuko da 2023ko uztailaren batean, txirrindulari lasterketa ezaguna Frantziako turra. 3 egunez euskal lurraldetara gaindi ibiltzeko hain zuzen ere antolatzaileek urtarriaren 26 honetan, atzo eman dituzte xehetasunak Gasteizen eta Ustezenaren kontra, 3. etaparen Lapurdiko zatian ez dute ezagutarazi. Aurkezpenean izan da atzo, 11ko lan taldean, beraz entzun ditzagun xehetasunak. 2023ko Frantziako turra Euskal Herritik abiatuko da uztailaren batean eta 3 etapa egingo ditu Euskal Errepideetatik. Asteazken honetan, urtarrilaren 26an, turraren 110. edizioaren lehen 3 etapei buruzko xehetasunak eman dituzte, Gasteizen egin den aurkezpen ekitaldian. Bilbotik abiatuko da uztailaren batean eta Bizkaiko hiriburuak hartuko du lehenengo etaparen amaiera ere. Bigarren eguneko ibilbidea Gasteizen hasi eta Donostian bukatuko da, eta 3. Amorebieta Etxanon hasi eta Euskal Kostaldea zeharkatuz, Irundik iparraldera igaroko da. Gasteizko Europa jauregia eszenatoki hartuta bertan izan dira Inigo Urkullu lehendakaria, Christian Prudhomme Frantziako turreko zuzendaria, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aldun nagusiak, Bilbo, Gasteiz eta Donostiako alkateak eta beste agintari eta txirrindularitzaren munduko hainbat ordezkari. Egun berezia izan da batez ere txirrindulari profesionalentzat. Pozik agertu dira hoien artean Mikel Landa eta Jon Izagirre eta biek ala biek etapa gogorrak izango direla uste dute. Súper contento, ¿no? De poder disfrutarlo como txirrindulari y de empezar un tour en casa. Son etapas, digamos, fáciles, ¿no? para ser Euskadi, pero al mismo tiempo, pues para un inicio de una grande, son etapas duritas y bueno, pues para los de casa será una ventaja. Pues sí, no esperaba quizá que la primera ya fuese tan dura y exigente, pero así es, ¿no? Quizá es un poco la tónica de las etapas del País Vasco, ¿no? Con muchos sube y bajas, no tenemos grandes puertos aquí, pero sí que son recorridos un poco ratoneros, siempre se dice y siempre es así que el Tour siempre lleva una gran tensión y bueno, las primeras etapas sobre todo todos queremos ir delante y librar las caídas y yo creo que será un día espectacular para ver. Eguneko kontuak horrela iritsi gara albistegiaren amaierara urte honetan, Jaio naiz baina epea argitaratuko du J. Martina taldeak. Egunotan horren barruan egongo diren kantuak, kaleratzen dabil taldea eta bart sareratu du azkena. Ibilbedi taldearekin batera ondutako ez daukat ezer kantua hain zuzen ere bada horrexekin agurtuko zaituzte gaur gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik hauek izan dira, eguerdiak gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzu zuen aldiro, 11 atarian ondo izan eta bihar arte. Ezin dut ikusi atzetik datorrena, bizkarretik igotzen zaizki. Laztanak ta eztenak zapatiek distira, korrikarik